Arratsaldeon, eta ezer baino lehen, familia esker denoi, ekitaldi honetara bertaratzagatik. Guretzat, Usurbilgo udalarentzat, egun garrantzitsua da gaurkoa, ezagit historikoa, baina bada garrantzitsua behintzat, eta ulertzen dut Aginagako komunitatearentzat ere horrela dela. Azken hilabete luzeetan ondutako proiektuaren nondik norakoen berri ematera gatoz. Eta gaur, bi aldeok, Usurbilgo udalak eta Aginako kooperatibak izenpetuko dugun hitzarmena aurkeztera gatoz. Alegia, hitzarmen horretatik eratorrita, alde bakoitzak Aginarako hartzen dituen betebeak eta konpromisoen berri ematera gatoz jendaurrean. Baina zer baino lehen, zergatik hitzarmen honen beharra. Gure inguruan gero eta nabariagoa da herrigune txikien igatzean. Zahartze tasa altuko eremuak dira. Zerbitzuak eteten eta desagertzen doaz. Garai bateko eredu ekonomikoari heldu ezin eta erreleboaren falta dago eta bar. Egoera horren aurrean, Euskal Herriko landa eremuetako herri txiki askotan, ostatuek, tabernak, janari dendek, negozio huts izateari utzi diote eta elkargune eta laguntza komunitarioko gune gako bihurtu dira. Aginan ere, antzeko zerbait gertatzen ari zela jabetuta, Aginako eragile eta komunitatea elkartzen hasi zen. Guretzako ere oso egun garrantzitsua da eta nahi genuen ekarri pixkat, nola iritsi gehan honeaino, ez? Eta, hor 2022-tik abiatu zen guzti hau, eragile ezberdinak elkarrekin lan egiteko prest geunden, eta nolabait kohesio bat behar genula pentsatzen genuen, eta batez ere despopulazioa eta herri bizitzan gainbeherai aurre egin geniola. Eta, guretzako komunitatea beti izan da garrantzitsua, auzolana ere bai, baina pauso bat gehiago eman nahi genuen nolabaite, eta bide horri bat edo bide bat marrazten hasi ginen. Eta, orduan, Agina bizi berritzen deitu genion ekimenai, eta, taldetxo bat edo talde motorra, bost bat pertsonek osatu genuen, jakinda ingurun bazegola jendia, ez, hori babestuko zuna. Eta, 2022ko azaroan, diru laguntza batzui esker, goatzeate etxe galdetegi bat bertearazi genizuela, eta hor nahi genuen pixkat ikusi, ea danok susmo berdina genitun, ze gabezi ditugun, ze beldur, nola irudikatzen den etorkizuneko Agina, eta, aztik errai esker hor ondorio garrantzitsuak atea genitun. Eta, horrekin segidan, olatukopen laguntza ere bilatu genuen, eta guretzako bide lagun oso onak izan dira, ze behaiei esker herri kooperatibaren ideia ulertzen hasi ginen, ez? Eta ulertu genuen Aginak behartzula olako zerbait. Eta ja abenduan hasi ginen herri batzarrak iten, eta pixkat gure artean antolatzen, eta horren ondorioa izan da, ez? Guzti hau. Eta ze atea zan galdetegi hortan? Denda baten beharra ikuste genula, eguneroko erosketak iteko behintzat, zerbitzuak galtzen egin ala, eta oraindik taberna martxan zeon, baina ikusten genuen pixkat zertzetorren, eta garraio publikoa, kale girua, herri bizitza, hor bagenezkan konpartitzen genituen bildor batzuk. Eta orduan hasi ginen alde batetik herri kooperatiba egituratzen, baina bestetik ere bai, udalarekin eseri eta pixkat prozesuaren berri ematen eta lankidetza hori indartu nahian. Eta hor sortu zen herri kooperatiba eta esan dakoa, helburu nagusia da gure bizikalitatea hobetzea, familiena, herritarrena, komunitarioki jarraitzea lan iten elkarrekin, eta zerbitzuak nahi baditugu, igual lanpostuak guk geuk sortu behar ditugula, ez? Eta horren adibidea da gaur aurkeztera gatozena. Irabazi asmorik gabekoak dira eta onura publikoa bilatzen dugu. Eta, bazkidetza hoendikan irikita dago, paperak hemen utziko ditugu, baina, nagusitasuna da, bazkide kontsumitzaileak izango gehala gehiengoak, erabakiak hartzen eta bar, langileak ere bai, gero azalduko dugu pixkat horren inguruan hartu ditugun erabakit, eta, kolaboratzaileak ere edukiko ditugu, inguruko enpresak, eta bar.
42 bazkide gea gaur egun, eta gure helburua da etxe bakoitzetik behintzat pertsona bat lortzea. Alaznek esplikatu duen bide guzti hori, prozesu hori Usurbilgo udalettik gertutik jarraitu dugu. Azken batean aginaren inguruan egiten zen diagnostiko hori konpartitzen dugulako neurri handi batean, eta udaletik ere garbi nahi genuen konponbideen estrategia hori ere estrategia konpartitu bat izatea. Eta Alaznek esan duen bezala, 2023ko irailean jarri genuen martxan koordinazio mahai bat, edo mahai iraunkorra deitu dioguna, aginako eragileak eta Usurbilgo udala osatu duguna. Esan behar dut, mahai horretan zerbait izan bada lan mahai bat izan da. Lan giro bat sortu zelako hasieratik, eta elkarrekin finkatu genitugulako eta finkatzen ditugulako zeintzuk izan behar duten aginaren lehentasunak, eta bide horretan, esan bezala kooperatibaren sortze prozesu guzti hori ezagutzeko ere aukera izan dugu. Hala, udaletik hainbat proiektu bideratu ditugu azpiegiturak hobetzen aritu geha. Hemen zaudeten askok dakizuten bezala Transislab mugazkaindiko proiektu horren markoan aginan 75 urtetik gorako pertsonen bizikalidadea hobetu eta zaintza sare komunitarioak sustatzeko proiektuaren martxan daukagu. Eliza Zaharreko egokitze lanak edota kultur jardueretarako diru laguntzak eman izan ditugu, edota Arrate, herri ostatuaren kudeaketa berrirako urratsak eta egokitze lanak ere egin ditugu. Ibilbide eta testuinguru horretan, Usurbilgo udalak aginako beharrak asetzeko, Usurbilgo kultura eta tokiko garapeneko estrategia eta lanildoekin lerrokatutako irabazi asmorik gabeko proiektu komunitario bat bultzatu nahi izan du aginan, auzotarren onura publikoa helburu izanik. Horregatik, jendaurreko deialdi bat egin genuen 2025ko ekainaren 25ean zehazki publikatu zen jendaurreko deialdi publiko hori Gipuzkoako aldizkari ofizialean, eta helburua zen aginarako proiektuak aurkeztea eta lehiaketa horretatik udalak proiekturik egokiena zein ote zen ebaztea. Leheno esan dut, konfidantza eta elkarlan giroak ahalbidetu duela eta ahalbidetu zuela ekainean udalak deialdi hori eta prozesu hori abiatzea, aginako beharrei modu komunitario eta kooperatiboan aurre egin diezaieketen proiektuak aurkezteko eta egungo ekipamenduak proiektu horren mesedetan jartzeko egin beharreko obrak ere bideratu genituen. Eta hau dana, jubilat ere momentu horretan zergatik ere, jubilatu elkarteko tabernaren kontratu amaierak erraztu egin du ere hau noiz abiatu. Eta hemen zaudeten askorekin goatzezate egin genuela bilera bat hemen bertan, jubilatu askorekin, eta esplikatu genizuen orduan taberna itxita geratzen zela, baina udalak konpromisoa hartzen genuela proiektu eraberritu baten bueltan berriro ere gune honen ateak irikitzeko, nahi baino gehiago atzeratu da, ez dut ukatuko, baino benetan egun hori iritsi da eta gaur hemen gaude. Gure konpromisoa bete dugu eta gainera dimentsio handiko proiektu baten testu inguruan hitzarmenak jasotzen duen. Proiektu aurkeztu genituen udaletxera, proiektu bakar bat, baina nolabait titularretan bai Eliza Zaharraren proiektu detailatu bat eta Arrate ostatuarentzat, bai Goñarte Arrate taberna o Arrate egoitza bezala izatu duguna, bataiatu dugu Arrate ostatu bezala, zerbait gehiago izatea nahi genulako, eta Eliza Zaharrak hemendikan aurrera edukiko duna pertsona bat kontratatuta baita ere kultur dinamizaziorako, Goñarte dana pultsuan eman dugu, programazio kultura da, 3 elkarte ezberdinen artean, eta nolabait ere indarrak batzen lagunduko duen pertsona bat edukiko dugu.